Gaur, hemen, 3 misio aurkeztera goaz, eta 4. misio bat zuekin batera eraikitzeko prozesua aurkeztuko dugu. Helburu inspiragarri eta anbiziotsuak ezartzen saiatu gara, gure herriko eragile eta herritarrak motibatuko dituena Usurbilgo eraldaketara. Usurbilen gertatzen ari dena hartu du kontuan noski. Ni Maria naiz, emakumeen etxearen prozesua parte hartu nuen. Feminista izan da, interpelatuta sentitu nintzen udalak parte hartzeko deialdia egin zuenian. Badira, 14 urte Usurbilen bizi naizela, baina Usurbildarra naiz. Enaiz hemen jaio, baina orain hemen nago, eta garrantzitsuena hemen egon nahi dut. Etorkizunera begira, nire burua Usurbilen irudikatzeak gogoa ematen dit herriko dinamiketan parte hartzeko. Eta parte hartze horrek gero eta usurbildarrago bihurtu nago. Hasiera hartan, doinu hura etzitzegula, turismoaren doinu etzitzegula oso erakargarriten, baina berehala hasi ginen guk entzun egin itun edo guretzako ezagunak zian letrak edo doinuak entzuten, ez? Beste modu bat, eraldaketa, gure identidadea, aukera, euskal kultura. Gabonak inguru hortan, lehenengo proiektuan parte hartzeko gonbitea. Eta zan, Gabonetako otarra aiteko. Hemen Usurbilko elikagai gastronomiko supergoxo, baina baita ere lehenengoz kulturaz bete genitun zakuoiek. Eta hori lortu zen, 650 mai hortan. Eta gero, ebaluatu genuen, agian, bilera hoitara juten hasi behar ote genuen. Guk ere hasi dugu prozesu bat, udal barruan egiteko moduak eta aldatzeko. Gaur egun, azkenen informazio truke askoze zuzenagoa dago, ez? Udala gertu misioan helburuak eta irakurtzen eta entzute ditutenean izerdiotza eta entetela udalankile bezala. Realizazioak kanpoak abeira badaka eragin bat, baina barruan bete-betian gaude sartuta hortan, baina honetzako gakotako bada Usurbilgo udaletxean eskalan asmatzia guzti hortan. 30 herritarrek eratu dugu momentuz eragile berri hau, eta oain herrira zabaltzea izango da hurrengo urratsa. Udala ere prest dago, gurekin eskutik aurreiteko. Aginako herritar moduan ere, neukideu aukera udaleko mailarekin zuzenean batzeko. Niretzat garrantzitsuena zaintza zitza egiten dugunean da esatea nola nahiko genuke gure zaintza. Oso tamaina polita dauka herri honek olako proiektu bat egiteko. Hasi gera, gerturatu gea elkarte eta eragileengana. Hasi gea adinekoak entzuten herriko agendan ere beraien parte hartze hori sartzen. Eta nik ere bertakoa sentitu nahi dut eta hemen egin nahi den ere zaintza. Oso argi daukat Matiakin gaude, eta Matiak asko laguntzen digut. Ze hau, ari gara publiko-pribatu eta komunitariotik danak elkarrekin ikustea zaintza denon ardura dela, bizitza planak eta bizitza estrategia kolektiboak direla, ezinbestekoa dela zaintza ekosistema bat. Erronka horiek burutzeko aliatuak ere badauzkagu. Horien artean Arantzazu Lab. Gure helburua da herritar eta erakunde publikoen arteko lankidetza ereduak berpentsatzea. Sinistu gaudelako lankidetza sarea soilik indartuz, egingo diogula aurrean ditugun tamainako erronkei. Udala 3 eremu zabaletan antolatu dugu, herritarrak lurraldea antolaketa, eta misioen baitako antolaketa eta gobernantza eredua gehitu nahiko geniokena 3 misio finkatu ditugu. Eta horietaz gain ezin da Usurbil ulertu, transizio ekosozialik gabe eta horri begirako misio bat finkatu gabe. Nahiko genuke ere guzti hori uztartuko lukeen lankidetzazko gobernantza berri baterako proposamen bat eraiki. Eta guretzako importantea da ere berrikuntza horretan txertatzea ebaluazioa. Ez da erronka makala eskuartean daukaguna, baino guzti hau ez da posible bazuen laguntzari gabe. Eta konta idazuzten zure etxea.